Edelagarriek tokiaren gainetik iragaiten diren altzeiru bortitzak hortzek mugatutzat jo ditzazkezunean. Bihotzak tinkatzen zaizu egoko itxasoraino tren badala pentsatzen hasten baldin bazara 2 minutu ero herri mina. Desolatuetan, haizea txatzean abenidetako ostogabeko aloen puntak makuderazi txori frakesen isara udaberrien molekuletan ilargiren gairatzeko gogua hasten badin bazara 2 minutu ero herri mina. Zauri zabalaren ziztak pixkat jaban